Kaixo lagunak! Zer moduz? Hemen, Ana, Pika. Eta oraintxe bertan, Beasaingo liburutegira joango naiz. Ping! Banago! Zuekin! Aizue, aurkitu dut liburu hau, Margarita Ganorabako, eta asko gustatu zait. Kontatuko dizuet, bai? Nahi duzue? Entzun nahi duzue? Ba, pres! Beitu. Bazen behin, etxe batean, igande arratsaldean, ama bat eta bere alabatxoa. Alaba, Margarita deitzen zen, eta Margaritari, asko gustatzen zitzaion, jolastea, telebista ikustea, amarekin egotea, parkera joatea, baina igande hartan asper eginda zegoen etxean. Amatxo, liburu bat irakurtzen ari zen, eta bapatean esan zion Margaritari. Margarita, maitia, zertan ari zara? Ai, amatxo, hemen txenago, erdi asperturik. Margarita, ureztatu nahi dituzu balkoiko loreak? Margarita, begiak ireki zituen, asko gustatzen baizitzaion, loreak ureztatzea. Bai, amatxo, oraintxe bertan egingo dut. Margarita, entzun dazu ondo, badakizu zelan egin behar duzun, ezta? Ganoraz egizu, ganoraz, behar duten ura bota. Bai ama, oso ondo egingo dut, ganoraz. Eta orduan Margaritak hartu zuen urontzia. Pozaren pozez barruan, ura, eta balkoian agertu zen bapatean. Antze zeuden loreak. Hiruzpalau ziren, danak polit-politak, eta orduan Margaritak pentsatu zuen, ganoraz, bai, ganoraz egingo dut. Eta loreak ureztatzen hasi zen, ura bota, ura bota, ura bota, ura bota, eta loreak posposi jarri ziren, eskerrik asko Margarita! Badaezpadan, ura bota, ura bota, ura bota, ura bota. Ai, zein ondo, eskerrik asko Margarita, esan zuten berriro landarek. Baina orduan Margaritak berantza begiratu zuen. Eta han, bere balkoiaren azpian ikusi zuen beste balkoi bat zegoela. Auzokidearen balkoia zen. Eta bertan, antxe, bakar-bakarrik, triste, zurbil, beste loretxo bat zegoen. Margarita pentsatu zuen, ai, gizajoa, ematen du, gaixori dagoela, agian, ura, emango diot, eta holan, alaiagoa egongo da. Margarita prestatu zen. Nahiko zaila zen, azpiko balkoian zegoen lorea ureztatzea. Berak batzekien, eta orduan han jarri zen, ondo prestatu, Margarita gogoratu, ganoraz, eta 3 esaterakoan, 1, 2, baina momentu hartan, kaletik gizon bat zebilen, bere 3 semeekin. Aitatxok esaten zuen, ai, umeak zein ondo, eguraldi ona egiten du, eta gaur parkera joango gara jolastera. Jolastu behar duzu eta, bai, parkean. Ai, aitatxo, hasi ziren umeak, baina guk zinemara joan nahi dugu, pelikula berria dago, eta ikusi nahi dugu, aitatxo. Umeak, beti pelikula eta pelikula, etxean bebai ikusten ditugu pelikulak, eta gaur ez du euririk egingo, horrezegatik, parkera joango gara. Gogoratzen duzue, hor, goian, Margarita zegoela, bai ezta? Margaritak orduan esan zuen, 1, 2, 3, eta txorroa bota. Eta ura, non erori zen, aitatxoren buru gainean. Ai, esan zuen aitatxo, baina zer da, euriari du, guazen umeak, zinemara joango gara, korri, busti baino lehen. Umeek gorantza begiratu zuten, eta antxe Margarita ikustean esan zioten, eskerrik asko Margarita! Margarita
zen enteratu, hantxe zegoen, ui, kale egin dut, ura joan da. Venga, baina orain, egingo dut hobeto. Eta berriro prestatu zen. Konzentratu egin zen. Lorea begiratu zuen. Urontzia jarri eta bat, bi, ara, handik kaletik, badakizuen hor zegoen orain, emakume bat, bere txakurrarekin. Txakurra Kuki izena. Eta orduan emakumeak alas esaten zion, Kuki, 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 egin behar duzu txiza, parkera joan baino lehen, bestela parkean, txizatuko zara, eta hori debekatuta dago, Kuki. Hala, Kuki, egizu txiza. Baina Kuki txakurrak, ez zuen txiza egin nahi, ezen txiza zale, hantxe zegoen, hankaltxata baina, txizik ez. Hala, Kuki, egin behar duzula, egizu txiza. Momentu hartan, gogoratzen duzu ezta, nor zegoen hantxe balkoian. Margarita! Margaritak hartu zuen urontzia eta bat, bi, hiru, txorroa bota zuen, eta non erori, ura erori zen txakurraren ondoan, prosta! Ai, Kuki! Esan zuen emakumeak, zenolako txizotada ederra, hau potxingoa, ai, Kuki! Baina hain txikia eta, baina dana zikin utzi duzu, ai, eskerrak egin duzula txiza, Kuki, ala guazen parkera. Txakurrak gorantza begiratu zuen eta hantxe, Margarita zela ikustean, esan zion, Margaritak pentsatu zuen, ez dut asmatu, ondino dago loretxo hori, ureztatu barik. Venga, hirugarrena izango da zuzena. Eta berriro prestatu zen. Zenbatuko duzuen nirekin? Bat, bi, hiru. Bat, bi, eta momentu hartan, kalean, bi emakume. Pili eta Juli. Pili umila zen, eta Juli arroputza. Julik bazuen orrazkera handia, polita, eta lase esan zion besteari, ai txika, festara goaz eta zu holan. Orraztu ere ez duzu egin. Ni? Ilapandegian egon naiz eta behitu niri Lea. Inbidia ilea da. Momentu hartan, bat, bi, hiru, eta Margarita ura bota zuen. Eta zuek zer ez duzue? Asmatu egin zuela? Ez, ura erori zen emakumearen gainean. Plosta! Zer da hau? Holan ezin naiz joan festara, etxera noa! Beste emakumeak gorantza begiratu zuen, eta han Margarita ikustean izan zion, eskerrik asko, Margarita! Ai, baina Margaritak ureztatu nahi zuen, hantxe balkoian zegoen Lorea. Orduan, bai, hartu zuen urontzia. Ur pizka bat besterik ezen geratzen. Eta kontu handiz, bat, bi, hiru. Ura bota zuen, eta bai, oraingo honetan ureztatu zuen primeran Lore hori. Lorea oso pozik jarri zen. Ez, Lorea bapatean desmaiatu egin zen. Margarita harrituta zegoen. Hantxe geratu zen. Pentsakor, eta bapatean agertu zen auzokidea. Auzokideak ikusi zuen bere Lorea. Alase, bustita, eta oiukatu zuen. Baina, nor izan da? Nork egin du hau? Nork ureztatu du nire paperezko Lorea? Margaritak entzun zuen hori. Eta korrika batean,
zuen, ai, ganorabakoa naiz gero. Baina, zuek zer uste duzue? Ganorabakoa zela? Edo agian ez? Ba hori izan da, Margaritaren istorioa. Liburu honetan bizi da Margarita bere amatxorekin. Eta mentxe dago, lore hori, paperezkoa zena. Ikusi nahi baldin baduzue, joan zaitezte, liburutegira, nik uste dut, han egongo dela. Beitu, piratak bilduma da. Margarita Ganorabako izenburua. Eta nork egin du liburu hau? Ba, Maite Karrantzak eta Margarita Menendezek. Bionon artean egin dute. Argitaletzea, SM. Gustatu zaizue ipuina? Bai, niri asko. Margarita, hementxe dago bere amatxorekin. Arratsalde hartan amatxok esan zion, Margarita, zergatik ez duzu ureztatzen? Balkoiko loreak. Eta ara joan zen Margarita, beitu loreak, politak dira, oso jatorrak. Baina, hausakidoko lorea antza zegoen, triste, apal, zurbil. Margarita pentsatu zuen, ura behar zuela. Klaro, horrezegatik, saiakerak egin zituen. Gogoratzen duzue pasa zirela aita eta semeak? Bai, hementxe daude. Aita eta semeak. Zinemara joan nahi zuten. Eta aitatxok parkera eraman nahi zituen. Azkenean ura erori zenean, aitatxo pentsatu zuen, euria egingo zuela. Euria! Guazen zinemara! Eta joan ziren. Emakumea txakurrarekin. Kuki deitzen zen txakurra. Kuki! Txiza egin behar duzu! Eta azkenean erori zen ura, eta joan ziren. Betu hementxe, potxingoa. Emakumea pentsatu zuen, txiza zela. Baina ez zen txiza! Margaritak botatako ura baizik! Eta orain, emakume hori, beitu. Hauze, umila da. Eta besteak, zenolako horrazkera hilapandegian egon da. Baina horren ikusiko duzu zelan geratu zitzaion. Ilea, ura jaso eta gero. Ai, gizajoa, zitzaion bat ere gustatzen. Orain zelan joango naiz festara, ez, orain etxera noa. Eta azkenean, Margaritak ureztatu zuen lorea, eta lorea gizajoa zorabiatu egin zen. Desmaiatu egin zen. Hauzokidea, baina nork egin du hau? Eta nori zen, Margarita. Ai, Ganorabakoa naiz gero! Eta hau izan da, Margaritaren ipuina. Txalo handia emango diogu ipuinari. Plas. Bueno, lagunak, eskerrik asko nirekin egoteagatik. Nik oso ondo pasa dut. Beste egun batean, Beasainen bertan elkartzen garen, bai? Liburutegian, han egongo naiz. Ipuinak irakurtzen, ipuinak kontatzen, eta ipuinekin disfrutatzen. Agur!